Iratxe Arretolaza Gutierrez, ongi etorri txapera. Eskerrik asko. Beno, gaur kultura hitz egiteko gogoa daukan, eta zein pertsona egokiagoa, hemen zurekin hitz egitea baino, ez da? Kultura ari garenean, kultura ikuspegi desberdinetatik definitu daiteke, baina zuk nola definituko zenuke? Nik batez ere kultur sorkuntzaren eremuan egiten du lan, orduan ikuspegi hortatik definituko nuke kultura, eta ikuspegi hortatik kultura bada munduak sortzeko jardun bat, bai balizko munduak sortu ditzake, irudimenaren bitartez, sormenaren bitartez, ez dagoena imaginatzeko funtzio hori badu eta ahalmen hori badu, baina badu beste ahalmen bat ere badela begiradak arroztekoa, ez? Azkenean egunero naturaltzat eta betikotzat hartzen ditugu hainbat egoera, eta kulturaren bitartez nabartzen dira horiek eta arrozten zaizkigu begiradak, eta askotan ikusten ez ditugun horiek ikusarazteko ariketa ere bada kultura, ez? Euskal kultur sorkuntza bada zure ikerketa gai edo zure aztergaia behintzat. Nola esango zenuke gaur egun dagoela Euskal kultur sorkuntza hori? Kultur sorkuntzari begiratzeko fokua oso ezberdina izan daiteke, ez? Nire ikuspegitik, nik sorkuntza, ekoizpena, iruditzen zait oso ondo dagoela. Behintzat, esparru batzutan oso ondo dagoela. Nik askotan lagunekin aipatzen dut. Nik ez du denborarik, nahiko luken antzerki guztiak ikusteko, liburu guztiak irakurtzeko, musika guztia entzuteko. Sortzen da asko, eta nik behintzat ez du denborarik nahiko ez naiz heltzen euskaraz mugitzen ari den gauza interesgarri guztietara heltzeko, ez? Eta hori iruditzen zait oso seinale ona. Baina badago beste alderdi bat dela sostenguarena, ez nik uste dut gauza interesgarri asko egiten ari dela, jende askoren eta elkarte askoren eta kolektibo askoren borondatezko lan itzelarengatik eta ahalegin itzelarengatik, baina badu sostengu gutxi, sostengu material gutxi, sostengu sozial gutxi, sostengu politiko gutxi, sostengu afektibo gutxi, sostengu simboliko gutxi, eta iruditzen zait sostengu hori elikatzeko premiazko momentu batean gaudela. Egon badagelako energia eta sinergia izugarri onak, baina horiek eratzeko, zabaltzeko eta bir sortzeko sostengu gutxi dugula iruditzen zait. Eta horrekin lotzen zaio beste gauza bat dela, transmisioarena ere bai, ez da? Gauza da gaur egun dagoena egiten dena eta horrek zer nolako sostengua duen, eta beste bada prestigiatze horretan edo ze horretan, ze transmisio, nola pasatzen da, ez da? Belaunaldi batetik bestera hori, nola ikusten duzu Euskal kultur sorkuntzaren transmisioa? Bai, batetik oso garrantzitsua da ezagutzea iraganean egin den hori baita apurtzeko ere, baita erantzuteko ere, eta baita neurri batean geure egiteko, ez? Egia da momentu historiko batean bizi garela, horrela, orokorrean, ez diot bakarrik euskal kulturaren ikuspegitik, orokorrean historiari begiratzeko joera gutxiago duguna, ez? Nolabait oso momentuan, oso azkar, oso abiadan bizi gara, oso modako ikuspegiei lotuak, eta askoz patxada gutxiago hartzen dugu orokorrean iraganari begiratzeko eta iragana gaurkotzeko ere, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait euskal kulturaren ikuspegitik orokorrean oso gutxitan egiten dugula gaurkotze ariketa bat, eta transmisio ariketa hortan ere badago elkarrizketa bat, eta badago negoziazio bat, eta beste belaunaldi batzuek esan dezakete hau interesatzen zait hau ez, eta hau nik horrela irakurriko nuke, edo horrela interpretatuko nuke, eta beste hori ez. Baina ez badugu hori egiten, ez dugu euskal kultura eztare eta euskal kulturaren imaginarioa berritzen, eta ez zartatzen, eta nik uste kolektiboak eraldatzen doaz, komunitateak eraldatzen doaz, identitateak eraldatzen doaz, eta horrek derrigor ekarri behar du iragana ere eta iraganaren ikuspegia eraldatzea. Eta transmisiorik ez egoteak badakar, nolabait gazteagoek, belaunaldi berriek eta baita ere beste belaunaldi batzuek iragana berregiteko, berrasmatzeko ariketarik ez egiteak. Eta hori iruditzen zait badela ariketa bat egiteko duguna oraindik. Eta transmisio horrek zure ustez nondik hasi beharko luke? Hau da, hasi behar da hezkuntza araututik, hasi behar da bestelako, ez arautu, nola egituratu beharko litzateke? Egia da zirrikitu guztien beharra duela, eta gainera egia da momentu honetan ere hezkuntzan badagoela eztabaida hori nun hezkuntzak ezin duen izan gune isolatu bat, eta hain zuzen ere hezkuntza sistemak ongi funtzionatuko badu izango da
herri mailan, auzo mailan egitura guztiek elkarri elikatzen dutelako, eta hezkuntzaren eremu guztietan eta kulturarenean ere. Eta hain justu, agian falta den sostengu hori eraikitzeko bidean, falta dena da, hain zuzen ere, egon daitezken eta agian gaitasuna ere baduten eremu ezberdinen arteko elkarlan handiagoa. Energia izugarri pila gastatzen da leku batzutan, baina ez da elkarrekin eragiten. Gero egia da, euskal kulturaren ikuspegitik eta orokorrean hezkuntzak ardura berezi bat behar duela, batez ere jende askok ez duelako sarbiderik euskal kulturara hezkuntzatik ez bada. Eta horri iruditzen zait, ardura bat ere badutela administrazioek eta agintari politikoek, ze azken batean herritar guztiek ez dute euskal kulturarako sarbidea. Eta herritar horiei euskal kulturarako sarbidea bermatzeko bada trebatzea, neurri batean, eta agian beste kultura esparru batzutan badaude trebatzeko hezkuntzaz kanpoko eremu gehiago, informal gehiago, eta euskal kulturan edo sortzen ditugu kanpoan eremu askoz gehiago, doakoak eta bar, oraindik ez daudenak hizkuntzarako beraz, euskal kulturarako zer esanik ez, edo gutxienez hezkuntza eremuak bermatu behar du sarbide hori, formazio hori emango zaiela herritar guztiei. Gero erabakitzeko horrekin zer egiten duten, baina ezagutza hori, gutxieneko hori bermatu beharko luke eta gainera horrek ekarriko luke ezinbestean euskal kulturaren imaginarioa berrasmatzea. Azken batean zabalduko balitz euskal kultura herritar askorengana derrigor birpentsatuko luke euskal kultura, eta derrigor guk imaginarioa zabalduko genituzke eta sortuko lituzkete beste leku batzuetatik ekoizpenak. Orduan, bada bi norabidetan eragin behar duen kontu bat, haiek sarbidea, herritar guztiek sarbidea izan dezaten, eta gero herritar sarbidea duten herritar berri horiek guri zartatzeko gure imaginarioak. Orduan, bi norabidetan eragin behar du. Bai, kasu honetan EAen, hezkuntza legea hortxe dago amitzen egiten, eztabaida badago, kurrikulumak. Euskal kulturgintzak ze paper eduki beharko luke kurrikulum horretan? Aipatu dugu eta hainbat lekutan esan dugu, kurrikulunak jaso beharko lukeela Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, kurrikulunak jaso beharko luke Heziberrik jasotzen duen bezala euskal dimentsioa, euskal kurrikulunak eta euskal kulturak behar duela zeharlerro izan. Hortan ari dira, badago gogoeta prozesu bat, badago zirriborroa, printzipioz baliteke leku hori ere hartzea, ikusiko dugu prozesuak eta zer ematen duen, baina egia da oso momentu interesgarria dela hezkuntza kurrikulum berriak, baditu aukera, baditu arriskuak, baditu mehatxuak, aldaketa eta trantsizio egoera guztiek dutena, baina egia da hezkuntza kurrikulum berriak baduela ikaskuntza egoeren bitartez lan egiteko tresna berri bat, badu eremuka lan egiteko baita ere marko berri bat, eta horrek batetik abagunea izugarri ona da, zergatik lan egiteko material eta plantamendu guztiak birpentsatu behar dituztelako irakasleek. Beraz, lan hori egin behar duten momentuan, ez eskatu lan erantsi bat, eta ia da momentu hortan txerta dezagun kultur ikuspegia, kultur hezkuntza eremu guztietatik. Eta bestetik, hain zuzen ere, oraintxe lan egitea ikaskuntza egoeraka edo lan egitea eremuka horrek ahalbidetzen du kultur hezkuntzari bestelako dimentsio bat ematea. Kontua da, aukera dela, baina aukera ere bada arriskua, hain zuzen ere, lantzen ezpaldin bada, erabat baztertua geratzeko kultura. Azken urteotan kulturak hezkuntzan izugarri espazioak galdu ditu. Gero ez da gutxiago lantzen da kultura. Orduan, bada aukera bat, baina gerta daiteke ez bada lantzen, hain zuzen ere, literatura gutxi lantzen bazan, orain are gutxiago. Eremukak hortan ez badago kultura ikuspegi garatu bat, benetan literatura, musika, antzerkia, izan daiteke historiarekin, biologiarekin, elkarlanean egon daiteken adierazpide bat, baina hortarako egon behar du kulturaren funtzio sozialaren inguruko irakurketa kolektibo oso sendo bat nire ustez momentuz ez duguna, baina badago aukera on bat hori guztion artean elikatzeko eta ea aldaketa garaio honetan asmatzen dugun berriro ere kultura hezkuntzak izan dezan
hezkuntza esparruan garrantzia eta horrekin batera euskal kulturak, ez. Eta hori ari gara EAren kasuan, baina Nafarroa dago eta gero iparraldea, zer nolako egoera dago kurrikulunaren egoera edo transmisioarena edo... Bai, Nafarroan, adibidez, kurrikulunaren egoeran, euskal kultura bero horretan ez da aipatzen da Nafarroko ondarea zaintzearen ikuspegi hori. Badu kurrikulunak, adibidez, Nafarroko kurrikulunak orobarre aurrekoak ere kultur hezkuntzari eta hezkuntza artistikoari askoz ere oihartzun handiago ematen zion. Horrek ez du esan nahi, ez dakit gero gauzatzen den beti, baina erredaktatzeko momentuan kultura ondarea badu bestelako puntu duinago bat, kultura ondarea. Gero gertatzen da, Nafarroko ondarea zaintzea esaten denean, badakigu hori gatazkatxoa dela, batzuentzako euskal kultura eta euskara bada Nafarroko ondarea eta beste batzuentzako ez. Hori ez da definitzen kurrikulumean. Eta hori da gertatzen dena gero, azken batean ikastetxe eta hezkuntza sareetan norberak baduenean halako ikuspegia, Nafarroko ondare bihurtzen du ikuspegi hori eta bestela ez. Baina egia da, azken urteotan, behintzat guk ikusi dugula, adibidez, hainbat ekimen sortu direla ikastetxe batzuetan, hautazko ikasgaiak sortu dituzten, sormenen digitala moduko hautazko ikasgaiak sortu dituzte, euskara taletik eta EIBZ-tatik eta halako euskalduntzea lantzen duten hezkuntza egituretatik, sortu dira ekimenak hautazko ikasgaien bitartez euskal kultura sustatzeko. Eta hori adibidez, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ez da gertatu. Han, hainbat ikastetxeek bide horri ekin diote eta sormen digitala hautazko ikasgaiaren bitartez sortzen jarri dituzte ikasleak eta euskara sortzen eta oso dinamika interesgarriak egin dituzte. Eta Ipar Euskal Herriaren kasuan gertatzen da eremu jakin batzutan euskaraz irakasten den lekuetan badagoela donik sumatzen duela, momentu honetan egokitu zaidalako haiekin lan egitea, berez badutela euskaraz aritzeak dakarrela kulturatik ere lan egitea, ez? Eta, hemen duela markada batzuk iruditzen zait ikuspegi hori bagenuela, baina Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan neurri batean hizkuntza landu bai, baina hizkuntza bere kultur komunitatearen testu inguruan lantzeko ariketa gutxiago egin dela orokorrean, ikuspegi orokor bat hartuta, eta han leku gutxiagotan lantzen da agian euskarazko irakaskuntza, baina lantzen den horietan, zuzen erresistentziaren ikuspegi hortatik oso kultur komunitatea, identitatea, Euskal Herria, lurraldetasuna, guzti hori iaia berez datorren ikuspegi bada, bere zaitasunekin. Baina, iruditzen zain momentu honetan, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan dugula hori lantzeko beharra handiagoa, baina eremua ere zabalagoa delako. Sustengoa aipatu duzu, sustengo falta hain zuzen ere, eta elkar ezagutza eta elkar sinergia horiek pixka bat biltzea. Nondik hasi daitezke horiek biltzen, ezta? Nork egin behar du, nondik hasi? Nork egin behar du hori ariketa ez da erresa. Egia da azken urteotan saretze lan, beste garai batzuetan, baina saretze lan handiagoa egin dela, eta orain badaude, badago lanartea moduko elkarte bat, sortzaien baldintzez eta lan egiten duna, aparte kolektibo batzuk sortu dira, eta gero kolektiboen arteko saretze batzuk egon dira, hezkuntza legearen aurretik, jada transmisioaren gaia lantzeko, eta hain justu hezkuntza legearen horri erantzunari izan diogu, jada aurretik lanketa hori zegoelako, bestela pentsa ezin litzateke gure artean olako irakurketa kritiko bat hain epe motxean adostea. Baina iruditzen zait kultura eragileon kontzientziatik datorrela, ez bakoitzak bere aldetik ibili beharrean, elkarren ondoan beti ez, bakoitzak bere ikuspegia ditulako, baina gauza gutxieneko batzutan elkartzeko ariketa hori egitearena. Kultur sorkuntzarena pixka bat alde batera utzita, literatur kritikaria ere bazara, ikertzailea ere bai, pixkat euskal literaturan, eta ikuspegi feministan ardazten da pixkat zure lana. Nola erabakitzen duzu zer ikertu, zer da zuretzat ikerketa gai interesgarri bat? Zertan jartzen duzu arreta?
asko aldatu da ikuspegi hori, eta ikertzaile ikuspegia azkeneko 20 urtetan asko aldatu da. Duela 20 urte oso gazte nintzela, hasi nintzenean ikertzen, beste norbaitek jartzen zuen, unibertsitate eremuan, beste norbaitek jartzen zuen gaia, eta gero hor zure ikuspegitik heltzen zenion gaiari, baina beste egitura batean, edo ja da eginda zegoen egitura batean. Egia da niretzat ikerkuntza izan dela eremu bat deseraiki dut ikasi dudan guztia. Niretzat momentu honetan esango nuke ikerkuntzaren eremua dela injustu, ikasi nuen modu batetara ikertu bartzela, eta injustu hori egin ahala konturatu nintzen ez dela, nien nintzela hor eroso sentitzen. Eta hortik gehiago ikerkuntza eremu kolektiboago batzuetara eraman dut eta bartabarrez. Eta orain, ariketa hori, zer ikertu, nondik ikertu, kontzienteago egiten dut, eta azken urteotan bereziki beti interesatu zait, baina igual ezin zen hain kontziente, baina agian beste eremu batzuetan zeundelako, baina egiten dudan ariketa da, batetik lehen esan dugun begirada arrozteko ariketa hori, niretzat garrantzitsua da ikertzea, nolabait zentzu komuna pitzatuko dituzten gaiak ikertu. Zentzu komun batek askotan edo violentzia sortzen ditu, edo botere harremanak sortzen ditu, edo desoreka sozialak sortzen ditu, edo injustiziak eta barrez. Eta askotan, zentzu komun hori nolabait pitzatuko dituzten edo zalantzan jarriko dituzten ikerketek uste dut badutela niretzat momentu honetan interesa. Eta hor egiten dudan galdera da, pitzatuko aldu zerbait. Ikerketa bat egiteko zentzu komuna nolabait baieztatuko duena, edo berretxiko duena, niri ez zait berezik interesgarria egiten. Eta pitzatzekotan, bigarren galdera da, pitza dezake agian zerbait, baina baldago hartzaile potentzialik. Hori da, lehen buruan ez nuen galdera bat, eta orain ikerketanik gehiago lotzen dut eragin soziala izan dezaken zerbaitekin, lehen ez, beste eremu batetik beste nolabait ikasi nolako, eta eragin soziala di begira zaudenean, lehenengo galdera da, baldago gai honekiko, edo begirada honekiko, edo pitzatze honekiko interesa izan dezaken kolektiboren bat. Beraz, baldago hemen ikerketa honek eragin kolektibo sozial bat izateko hartzaile potentzia batzuk izan behar ditu. Eta horren pixkat bi horiek dira momentu honetan gai bati heltzeko nire galdera nagusiak. Ikertzaileen egoera ere ez da izaten, ez da? Hori ere bada beste behar bada etxeko lan bat, ez da? Badaukana gure gizarteak edo ez dakit nola esan, ez da? Ikertzailea asko erabiltzen da, ez da? Ikertzailea eta ze garrantzitsua da, ikerketa, baina gero behar bada ikertzeko baldintzak eta zeak ez dira oso errexak, ez da? Hor behar bada ere beharko litzateke egoera aldatu. Nik uste batez ere hasi berrientzat, eta ni hasi nintzen garaian ez, egia da asko aldatu da Bologna osteko ikerkuntza egoera, edo nik ez nuen sentitu, ez dakit. Baina egia da, Bologna egituraren ondoren bai sumatzen dudala gazte egiten zaien bai denboralditik exigentziak, ze denboretan egin behar dituzten ikerketak, ze baldintza ekonomikotan egin behar dituzten, zein egituratan egin behar dituzten. Azken batean ikertzen dezu da, eraikita dagoen egitura batean, askotan lehen esan bezala, nik ere halako batean hasi nuen, eta hor konturatzen zara zuk ez dezula erabakitzen askotan zer ikertu nahi duzuen. Beraz, ez dezu erabakitzen ere ze ikuspegi sozialetan ez beti behintzat eragin nahi duzun, ez nolako harremanak dauden ikertzaileen artean, da bartabar ez. Eta hortaz iruditzen zait gutxiago hitz egiten dugula, eta norberak egiten du hor, ezagutzen ez duzun egitura batean sartzen zara, eta ezagutzen dezunerako 10 urte pasa dira, ez? Ze askotan badira egitura batzuk ez daudenak gauzak inplizituak, eta behar dezu denbora bat ezagutzeko hor gertatzen dena. Eta iruditzen zait, lehen 10 urte horietan, ikertzaile batek bizitzen dituen lehen 10 urte horiek badirela, eta momentu honetan are gehiago areagotu direla hor, okertu direla baldintzak, presio handiko garaiak direlako, gaur egun eskakizun handiak daude publikatu, nun publikatu, nola publikatu, zenbat publikatu, ez? Oso produktibo ikerkuntza eta eremu produktiboaren neurrira edatu da, eta horrek hasi berri zarenean, ni orain konturatzen naiz, eskatzen zizkigutela gauza batzuk egitea, benetan egiteko, ez zan posible idaztea hori denbora hortan, benetan ikerketa bat baldin bazen, ez?
Eta zuk orduan pentsatzen zenun, ez naiz gai, tonta naiz, ez dut, ez? Neoain jartzen ez garai hartan, eta esaten zenun, ez dakat gaitasunik, ez naiz gai izango utziko dut, ez? Eta gero orain, ez, baduzula esperientzia urteak dituzula, eta badakizula gauza bat txukun idazteko eta ikertzeko zenbat denbora behar den, esatezu, hasi barritan nola eskatzen ziguten hori denbora horietan. Eta iruditzen zen, hori gainera abiadura are gehiago okertu dela. Ba, euskara gainera ez da bat ere produktibo orduan, ez da, eskema horretan? Eskema horretan gaur egun, nire garaian gazte nintzena zerbait, baina gaur egun ez da bat ere. Gainera, nik ikusten dut ikasleekin daula, ikusten dut, ez, eskatzen dietela berehala, haiek jia da, naturalizatuta dute, gazteleraz edo ingelesez idatzi behar dutela lehenbailen, hain zuzen ere balio duenak eskema hortan, eskema hierarkiko hortan hizkuntza horietan idaztea delako, ez. Ba, bai. Zuk lantzen duzun beste atal bat, edo zure beste dimensiotako bat da, irakurketa taldeak eta hainbat eta gidatzen dituzu Euskal Herrian zehar, batzuk bai behintzat, ezta? Bai, 6, uste, momentotan. 6, badira batzuk. Ze funtzio betetzen dute irakurketa talde horiek? Zer, orain, azken urte hauetan nik uste loratze bat egondala baita ere alde horretatik, eta zer funtzio dutela uste duzuzuk? Egia da oso, azken batean interpretazioa konpartitzeko leku bada, baina interpretazioaz aparte afektua daude, tentsioak eta horiek ere badaudez, baina egia da betetzen dutela azken batean bakartia izan zitekeen kultur jardun bat sozializatzeko eremuak direla. Eta jende asko hain zuzen ere irakurketara hurbildu da ondoren sozializazio gunea dagoelako. Ez dutelako gustoko bakarrik irakurtza edo hartzen direlako irakurri duten hori konpartitzeak beste galdera batzuk sortzen dituela. Guk beti askotan esaten dugu taldean irakurri ondoren askotan jendeak esaten du, etxera joan behar dut eta berriro irakurri liburua. Esan dituzten gauza guztien ondoren, ohartzen naizelako nik irakurri detenaz gain beste 3 edo 4 liburu daudela. Funtzio hori du, ez? Bestearen lekuan jartzekoa, interpretazio asko egon daitezkela ikustea, haserretzea ez gaudelako ados irakurketetan, da gero adiskidetza, guzti hori. Eta gehienak, ez dakit galdera da, emakumeak osatzen dituzte? Nire taldeetan, nik 6 talde ditut, 2 mistoak dira, eta 4 emakumetxeetan. Hau da, daukaten pertzepzioa da, kultur kontsumitzaileen aldetik, emakume gehiago, ez da? Bai. Nik baditu 4 taldeetan berez emakume taldeak dira, emakume talde ez diren bi horietan, egia da gizona daudela, baina gutxiengoa dira. Hori ere egia da. Eta Arkaizzubitik ere egin zuen, ez duela urte batzuk halako ikerketa bat, eta esaten zuen euskal literaturaren irakurlaren profila zela emakumea, 35-45 urte artekoa, ni pixka pasa berri naiz, baina hortxe, baina garai horten idatzi zuenean profila nerea zen, esan dezagun, ez gazteagoa, eta egia da irakurle taldeetan, nik nabaritzen dut irakurle talde mota ditut. Bata da literaturakoa, eta hor belaunaldia dira 40 gorakoak, eta beste batzuk dira irakurtzeko, baina feminismotik. Irakurtzeketara iristen da, baina feminismotik. Hor, dituz 18 urtetik 80 urtera. Hor adibidez, belaunaldi arteko tasuna askoz nabariagoa da, eta alde horretatik interesgarriak dire ere alde horretatik eta feminismotik iristen dira, ez kulturatik. Gero kulturara iristen dira, baina lehen kezka feminismoa da. Eta kultura kezka den horietatik, belaunaldiena adibidez nire taldeetan nabariagoa da. Orain galdituko banizu zure mesanotxean edo zure gaueko maitxo hortan, ze liburu daukazun? Momentu honetan, justu, atzo bukatu nuen Marina Garcesen filosofia amaitu gabea, Olatz Mitxelenak itzuli duena, eta justu neukan hartu berri Olatz Mitxelenaren azken argitaratu berri duen narrazio bilduma, eta bukatu nuen ez itzulpena, atzo bertan hasi nintzen orain ez dute gogoan izenburua, baina azken liburu horrekin nabil. Beraz, irakurtzeko denbora izaten duzu? Bai, irakurtzeko denbora izaten dut, eta gero nire lanaren parte handi bat irakurketari lotua dago, irakurle taldeak, eta orduan ez da, denbora ere lan hartu dut irakurtzeko denbora izateko, ez pixka bat nik usteet. Kuriosoa da, dibez, unibertsitatea, eta ez, erabaki nuen momentuetan unibertsitatean lan egitea, ikasle izaten segitzeko modu bat izan zelako, eta irakurtzen
komodua zelako, eta ohartu nintzen gerora askoz denbora gutxiago nuela. Adibidez, unibertsitatean ez nagoenetik askoz gehiago irakurtzeko aukera dut. Zuen, no? Bejon deitzula, hori. Bai. Denborak ies egin dugu dagoeneko, plazer bat izan da, Iratxe, zurekin hitz egitea. Mila esker eta laster arte. Hori da, laster arte. Inoiz joan zara irakurle talde batera liburua irakurri gabe, ez, normalki joan naiz, behin baino gehiagotan irakurrita. Eta, gero errepikatzen direlako, baina ez naiz joan irakurri gabe, oraingoz, nor daki. Euskaldun izateaz aspertu altzara inoiz, ez, egia da, nire gurasoak ez dira da euskaldunak, zentzu ertxean, erdalduna dira, orduan esan nahi dut, euskalduntasuna modu askotara praktikatzeko aukera izan detela familian eta familiatik kanpo, orduan ez naiz aspertzen. Bat ere gustatu ez zaizun liburu baten kritika egin izan duzu inoiz? Bai, egin izan dut eta gainera bere momentuan esan izan nun, horrek ere sortu zizkian zalantzak ere kritika egitaren funtzioaz. Noiz zertarako mindu, pixkat horren inguruan ere pentsatu izan dut. Erdarakadak esaten dituzu? Adibidez, izugarri pila. Nire euskalduntze prozesua esan bezala ez, gurasoak eta nire inguru handi bat erdalduna danez, bai. Adibidez, ez dakit, baina entzungo zen dituzten ere bestela elkarrizketan. Zein da esatea lotxa ematen dizun kultura erreferentzia erdalduna? Lotxa, ez dakit. Lotxa, kultura erreferentzia erdalduna. Niretzat erreferentzia dena. Badakit, ni oso Bon Jovi zalea izan naiz. Ni kontua da, kultur popular zale izugarria naizela. Naiz da jendeak ez duen uste. Eta goratzen naiz, Bon Joviren kontzertutan, da berdin du. Eta ez dakit, Shakiraren kontzertu bat ere egon naiz. Nik holakoetara askotan jo naiz. Eta gehiago izan da bestek esan diatela ez esateko, nik esateko lotxa izatea baino. Zegia da, igual ez dut horren inguruko kritikarik egiten, baina nik orokorrean kontsumitu izan ditut beste kultura mota asko.